noizbait zainduko du kibarra. Itzeman egidak. Utiko, ular sendoa beharko du kibarte honi zaiteko. Ezin dateke Ibar Jaun izan. Neure burua aurkezten dut xumeki, Ibar Jaun Kristiau Garbia izaiteko. Nor da? Lusa, haren gatik zenbaiteko horreino dituzte zifesten, elemele paganoak. Bada itzulo sakon bat oizanaren bihotzean, hor dukezu erantzuna. Lagun eginen dizuen eilo basoak, iratik. Norbaitek azken atxamatu. Ez dut ipuinetan zinezten. Ahantzien izena eta ezen oiz berriz aipa.